Ba al da munduan plazarik gabeko herririk? Ba al da plazarik gabeko mundurik? Ba al da mundurik gabeko plazarik? Gure kulturaren hiztegian, pago honenak bezain errosakonak dituen hitza dugu plaza. Latineko platea hitzak plaza eman zigun, eta bide emankorra izan du egun arte. Ezaguna zaizkigu besteak beste Moskuko plaza gorria, Tiananmengo plaza, Alexanderplatz, maiatzaren batekoa, Durangoko Ezkurdi plaza bere Mikeliarekin. Bueno, irudio romantikoa da hori. Ezaguna alaber, Areztiren Zumarde Zabalek inguraturiko plaza borobila. Herri askotako, Goiko eta Beko plaza, Udaletxeko plaza. Euskal Herriko herri autentikoa izateko, hiru dira bete beharreko lege matematikoak. Bat, eliza izatea, bi frontoia, eta hirugarrena, herritarrak batuko dituen plaza. Plazak eta enparantzak. Esperantzaz, umez, baloiez eta sokasaltoz beteak. Plazak edo enparantzak, gureak, txillardegirena, plazetako kantariena, orotan bioz berak. Txoria baino harinago dantzan ari diren eskatzenak, plazandre eta plazagizonena, merkatu plaza, plaza. Orriagako fraile umil bat nauzue, bidaian abiatzeko gogoa, bidaiariak ezagutzeaz sortu zitzaiona, eresiak ezagutzeko gogoa, fedearen ofizioetatik. Erromes batek esan azidan, Bizkaia aldeko mendietan diaburua sartua eta jabetua zela, naiz eta ez zuen inork ikusi, baina herritarrak oldartuta zebiltzela zioten merkatariek. Inkisidore batek erran zidan, Durangoko herrian eresia edaturik zegoen. Abade nagusiak esan zidan, desiraturiko bidaia burutu nezakeela. Eta egun batzuetara abiatu nintzen, erropa zahar eta gurritzezko makilaz Durangorantza. Lehen gauean, enintzen lotarako ere gelditu eta bidaia jarraitu nuen malkarretan gora. Unaturik nengoen ezin jarraituz, oinak ere haunditurik. Antxe geratu nintzen pago makur baten azpian eresien gogoetan. Izarrak irakurriaz jarraituz itsasoa aurkitu nuen. Durangoko ibarrera joateko itsasegia utzi eta mendiak zeharkatu behar nituela errantzidaten. Pagadiak zeharkatu eta mendilarretxu eta goi batera heldu nintzen. Bertatik, Durangoko ibar zabala soegin zitekeen eta Tabirako hiria han behean. Mendietarik batek apezpiku etzan baten itxura zuen. Beheruntz jarraitu nuen aldatz behera. Gero eta sendera hobeagoak aurkitu nituen Tabirarantza. Galtzada zabal bat ere azkenean. Herrian ikusi nuenez, hizkuntza arrotzez ari ziren armagizon eta apaiz beldurgarriak zeuden, deabru usatzaileak, eta kondenaturik ukan zituzten 12 erese, biharamunean erreko zituztenak, Andramariko elizaren aurreko enparantzan. Haien artean aur bat. Haien eginak, batzuen arabera, gauez basoetan larrutan aritzea, lapurreta, jabetzarik ez onartzea, errepublika libre bat eraiki nahi izatea. Haietariko batek erran azidan, euren jainkosa Mari zela, Anboton zetzana eta ura imaginatzea zela, Damarekin enkontrua egiteko modurik behinena. Berehala konturatu nintzen, sutan erre behar zutena, egia bera zela. Andramariko elizaren aurrean pilaturik zeuden 6 egur pila haietan, gizon boteretsuen iritzia zela, ustezko eresiaiek hiltzeko arrazoi bakarra. Neure pausuetan bildu nintzen, etxera bidean, pentsakor, gertatzen diren gauzei buruz gogoeta eginez. Kure jaunak, gertatzen den guztia ezagutzen ote duen pentsatuz. Mendea joan ziren, memoriaren mapan pilatu genituen. Eta Durangoko herrian eta Andramariko elizpean, beste gertaera lazgarri batzuen lekuko izan ginen. 20. Inkisizio berriaren garbiketa zuria iritsi zen, eta 37ko martxoaren 31. Durangon ezin zen oinez ibili odola zapaldu gabe. Herritarrak hegazkinen jomuga bihurtu ziren lehen aldiz gure Europa zaharreko aharo modernoan. Andramariko arkupeetan metraiaren arrastoak diraute egun.
Eta kanpandorreko zikoina zuriek albo batera begiratzen dute, iniz alakorik gertatu izan ez balitz bezala. Ondorengo hamarkada ilunetan jaio zen Euskal Liburu eta Diska Azoka Andra Maria Elizpean, eta bertan eman zituen bere lehenengo pausuak, arkupearen babesean. Orduko zuri beltza, 11 kolorez jazten ikusi du, eta egun azoka heldu eta lerdena dugu, bere izaera parte hartzailea olatu bat bezala sartu da Durangoko kaleetan zehar, herriko txoko guztietaraino. Euskal kulturaren plaza bihurtu da.